Bueno, vale, guazen. Bueno, allà ho vea. Ostres, gaztaia da hemen! Jango egiteu. Ua, pinti oso ona hauke be. Bueno, eskerrak lanea hain naizen aiatzen. Aber gaztainak horralda esen jan emer ditut, Oso goxuek daude. Bai, mundiala daude. Ai, ama, hori esan da gaztainerue. Ostra, egixe? Bai, hori gaztaineru da. Zertan izaten ere gaztaina jaten. Antxintxik egun bergea,